Men mundu guztia eroskat egiten, gazteo izan ezik. Hombre, Julian, zemuz. Hombre, ezagutzen azuta dena? Bai, hombre. Hombre, ba, postena, izu, izena? Aitor. Aitor. Bueno, bos baietze lehiaketa, ezagutzen alduzu ja. Bai. Bai, Bai. baizu galderak, erantzunak, diru pixar bat irabazteko aukera. Ausarta? Bai. Jakintxua? Hombre, noski. Bai, orduan bos baietz? Bai, bos Venga, baietz. bos baietz, eta ikusten zaigun zenbatroño badakin honek. Venga, fiera. Ta Aitor, nunga zea ba? Donostiarra. Donostiarra? Antiguotarra, bai. Hombre, antiguotarra. Hombre. Hombre, auzo horrek badu bere historioa, Bai. Bai, bai. Oso garrantzitsua Donostian. Bai, hombre. Eta hemen urrile ze bakarrik zaude edo? Neska itxoten nengoen baino, ez da Ah, saldu. neska? Bai. Nola ez da azaldu? Ez dakit, no? Osea, berarekin gertatu benta ez da azaldu? Hoi da. Ha! Ba, mira, ez dakit rubia den, baina hemen beste rubia dagoaz oparian. Hoi bai. Ados, venga, bos minutuan galderak. Az gaitezen, denbora. Nola ditzen da John Lennonen alarguna? John Lennonen alarguna. Joko no. Bai? Venga, denbora. 6 segundo besterik ez. John Lennon, The Beatles, Hoi da. bere alarguna. Yoko, Joko, hombre, noski, Ono, bai? Bai. Ba, bai, zuzen oso ono, Joko Ono, hoxe ondo. Orientala emakumea, ez da izazkin nungua, baina Japoniarra usteet. Japoniarra da? Bai. Ba, ez da, begileko latxu, baina ja horrea txinatarra Japonia, nik uste dut Japoniarra Bai. dela, baina... Handikan. Orientala bazpar. Hoi da. Bueno, 2 euro. Ni, Ondo. neskala una izeo zer gomilatzeko edo. Ez da, nietzat. Dena zuretza? Hombre, ez du espada agertu? Neskala una espada agertu hori da. Hoi da, ez du. Inotorriko da, ez? Suposatze, bai. Zordan geratu zea berarekin. Zer dakago. Ba, 6 eta 5, zordan geratu zea. Bueno, seita, baina bakizu. Eman ordu bat. Hoi da, Nirekin pasako duzuna. Horratik, bai. Venga, Aitor, denbora. Nola ditzen ziren Cristobal Colonen karabelak? Nola ditzen ziren Cristobal Colonen karabelak? La Niña, La Pinta eta Santa Maria. Denbora, ezta? Bai. Oso ondo. Santa Maria, ¿qué pinta tiene la niña? Hoi da. Txiste bat ala esaten Bai. duna. Ba, oso ondo, zuzen! Bertze 2 euro. Venga, ja berrogei. Vale, ba. Jo, hoi pozek utziko duzu neska. Bai, hombre. Berrogei, Hombre. irurogei, laroi, 100 eurokin azaldu Bueno, ezkero. momentuz berrogei eta ikusiko dugu, Bueno. Eta, bueno, zaizea, gaur besta, libre, lanian, ikasten, zertu zabiltzea? Bueno, azteketa bukatu ditut. Ah, bai, Orduan, orduan pues, ikasten. bueno, egun pasa gaur. Ba, eta ze ikastan naizea? Enpesaitza, enpesagales. Ah, bueno, orduan Bai. sosoekin eta ja manejatzen zea, ja, pixka bat, ez? Bai, pixka, bai. Pixka bat, venga, denbora. Zein herrialdetan jaio zen Konfuzio filosofoa? Konfuzio. Txina. Bai? Bai. Venga, denbora. 26 segundo besteik ez, 26. Ez da denbora asko, ja 3 galdera inda, 3tan erantzuna, 2tan egokia, 3 honetan egoki izango te da. Nik uste, Konfuzio, txinatarra? Bai, egin izango duke, bai. Ba, bai, zuzen, txinatarra zen, oso ondo, oso ondo. Bertze 20 euro. Vale, ba. 20 euro, ja. Bai, bai. Eta 26 segundo besteik ez. Martxa hontan, osea, bukatu ze dirua. Ez duke jokeko ez du, seguro. Baina, bueno, galdeak dira izteak hain erraesak izango, eh? Ez, imaginatzen. Ikur ezagun zure gaztetan aberria zer ikusten zenuen. Denbora, zein marrazki bizidunetako txitaren eskalaguna zen Pritzila. Edo Priscila. Zein marrazki bizidunetako txitaren neskalaguna zen Priscila. Galderare, zein marrazki bizidunetako txitaren neskalaguna zen Priscila. Hoi ba. Pues venga, galdetu, venga, tita. Nik hau gaztetan ikusten, no? Zeinak hemen zez, berriz, beste. Marrazki bizidunak, Bai. txitaren neskalaguna, Bai. Pritzila, noren eskalaguna zen. Uf, bakit, uf. Ba, Ez nahi da garatxe raxa. jotoi. Ez da raxa. Ez, batez. Venga, Pritzila, marrazki bizidunak, nik A ikusi ver. izan ditut. Aizu, bai. Nire adineko norbaitik galdetu bazpare. Mira, metxe dituzu hiru. Igual Bai. horko joek, mira, muitu, azkar. Bai, bueno, ba. Azkar. Paso egin daiteke? Bai. Julian, paso egin goete, Paso. Paso orduan? Bai, bai, Venga, bai. paso. Minuto bat erdi. Hori, hartu. Minuto eta hogeita Bai, hamaika. bai. Ba, Pritzila, noren eskalaguna ote? Kalimero, Joder. Kalimero, Oker, Kalimero. Oin bai? Bai, hombre. Bai, ez da, baina- beltza, beti Bai, horre, bai. arrautzerdia hortxe, Arrautzakin, hori bai, da, txanua eta... Beti triste. Ba, bueno, bere eskalaguna Pritzila zen. Hori. Beraz, venga, 1 euro, Patrikara, eta ez du asmatu. Ez du importa, jarra ezagun. Denbora, ze izen du Madrilgo aireportuak. Barajas. Bai? Denbora. Bat edo eta masei.
Martxa derra hartuzu, Bai, baina... Martxa derra. Besteakin pixka... Bueno, Kalimerokin denbora, bai, segundo batzuk aldo dituzu, baina bestela ize, oso azkar. Bai. Bueno, bataz besteko hona izango da, bai. ondo, oso ona. Madrilgo aeroportua orduan Barajas. Bai, esat. Bai, zuzen, noski, Barajas. Claro, hau ere etzen, bazter zaila. Ez. Hoixe, ez dakit asko bila etzen duzun. Ez gehiagi. Ez gehiagi, baina Barajasen izan duzea, ezta? Ez nahi zegoen Atzara? Barajasen, Ez, Ke ba? Atzerrira eta atzera joan urdo? Atzerrira eta... Bai, atzera baina. Normalia atuntzea Madrilia eta ero, Bilbotik ere bai, atzerrira joan daiteke. Bai, Bilbotik amatez ere, bai. Bueno, jarra izan honi. Denbora, nork komposatu zuen Enamorado de la moda juvenil. Edo nork abestu. Esaten bai zuen nork komposatu zuen ja, Kapitan General. Nork abestu, ez tekez. Enamorado de la moda juvenil. Nork abestu edo komposatu. Bi aukera dituzu. Venga. Bai, antzun. Enamorado de la moda juvenil. Enamorado de la moda juvenil. Barkatu. Dela da, Edurne, abestia? Barkatu. Dela da, José Luis? Dela da? Enamorado de la moda juvenil. Falta gizu kanta hori? Nork abestu zuen Enamorado de la moda juvenil. Zakizu. A ver, non dago gora itortxo? Horra dira. De la moda juvenil. Venga, ya. Bai. Barkatu. Biterdi. Nork abestu zuen Enamorado de la moda juvenil, bakizu? Venga, Enamorado de la moda juvenil. Esaten badit nork komposatu zuen, Barkatu. arripita utziko nahi. Barkatu, nork abestu zuen Enamorado de la moda juvenil, nork abestu zuen? Ja, 3 minutu. Barkatu, badakizute nork abestu zuen Enamorado de la moda juvenil? Ez. Versio rapa, diten aldugu, Enamorado de la moda juvenil. Joder. Barkatu, nork abestu zuen Enamorado de la moda juvenil? Caldeón. Enamorado de la moda juvenil. Joder. Barkatu, nork abestu zuen Enamorado de la moda juvenil, ezakizu? Enamorado de la moda Vale, juvenil. va. Barkatu, nork abestu zuen Enamorado de la moda juvenil? Bueno, Aitor, zer? Inork ezaki? Baina, bota talde bat edo paso egin edo nahi duzuna. Bota izen bat bezala. Hombres G. Hombres G, venga, Bai, denbora. 3:54. A ver, Hombres G. bai, zatatik. Ba, ia, izan ziteke. Dagoiko hamarkadako izan marko du beste hori, ezta? Radio Futura. Radio Futura. Eta komposatzailea edo Herminio Molero. Orduan, bilak ontzat emango nituzke, Herminio Molero, komposatzailea, eta, bueno, ezagutzara edo ezaguna, Radio Futura egin zuena beste hori. Vale. Kanta ezagutzen duzu? Ez, Enamorado de la moda juvenil. Bueno, nik bai bine ez dut abestuko. bueno. Gehien bat, hau bestela, ziko dira barraizka eta ez dut hori plazar hori mandai. Venga, 3:54, eta dirua, 40, dozen bat juzu, bat eta bi, 40. Bueno, 40 euro. Bale, ez dago izki. Nik gehiago lortzen alduzu, Eta ze musika mota duzu guztoko zu? Duetarik, Duetarik? Bai. Euskal taldeak edo edo? Baita, baita ez Beatlesen aipatu dugu eta bai, eso zen dezkit, bai. Musika ona, beti izango da ona. Hoi da. Beatles eta, bueno, talde mitik horiek. Bai. Bueno, jarra izagon, denbora, zein da osakidetzeko ospitalerik haundiena? Haundiena. Zein da osakidetzako ospitalerik haundiena? Pentsa hor bizkat. A ver, eske inork ez du jakingo, así que nik erantzungo dut. Pentsa hor bizkat, agian hiri burutan... Pentsa hau. Gurutzetakoa? Gurutzetakoa, bai? Jarri, denbora? Bai. Venga, denbora. 4:15. Bueno, Txano Gorritxo. Esan behar, Txano Gorritxo. Gazteizen bada ospital ondila. Bai. Donostin. Baita. Ezagutzen du. Txano Gorritxo. Ez que lehen galdetu gaino, nola da? Txano Gorritxo, Txano Gorritxo Gazteizen. Donostikoa, Donostiko ospitala. Bai, pero Gurutzetako ospitala horre Bilbon. Haundiena? Bai, Barakaldon, bai, horregatik. Barakaldo, bueno. Bai.
Enbeste jendean bizidanez, pues pentsatu dut izango dela. Ba, logika bat erabili duzu, eta logika hori zuzena! Gurutzateko ospitala da ondiena, oso ondo. Vale, ba. Venga, hori, bertze hogei euro. Hola, zen. Txagorritxo ospitala, hori da. Joder, Txano Gorritxo. Claro, es que aurre eta beste alditan erakordia Txano Gorritxoren ipuña, baina dukatea buruen sartuta. Bueno, ba, 4 minutu eta 15 segundu. 4 eta 15. Bai. 60 euro, okerrez banaiz. Hoi da. Bai, hori 60. Eta, bueno, ba... A ber, zein galdera egin? Kostako gizona? Arrantza guztako? Ez gehiegi. Ez gehiegi? Ez. Amigo, ba... Izokina, zer da, arrain zuria ala urdina. Izokina, zuria ala urdina. Eta 4 erdia ja. Urdina. Bai, geratuko Bai. dut, seguro? Bai. Denbora. Bai, gatu. Izokina, zuria ala urdina. Bakizu, Bidasoko izokina oso famatua dela. Bidasoako... Bai, lehenbizikoa. Claro, ni lexakakoa naiz, Bidasoa hombre, nekantxe claro. da oro Irunen bizi naiz, gutenak Bidasotarra gara. Bai. Eta bertoko izokina, preziatua eta benetan ona. Lehendabizikoa arrantzatzen tenean, kriston dirutza horrein Bai, justo antiguoko Aurten jatetxe batean. bai. Errekondok beti hartzen du, ez da? Beti Ez hartzen dakit du. beti, baina bueno, horre batzuk, Askotan, bai, bai, dirutza... errekondokoa seguro. Bai. Bueno, ba, oso ondo, ordo jabarko dugu hortara jatea, bezala itxian. Eta zut diozu, izokina arrain urdina dela. Bai. Bueno, banek esan gizot, zuzen oso ondo urdina dela. Oso ondo, venga, hoixen, hogei, ez dago aizi. Ez? Arrainak eta guztoko dituzu? Bai, izokina suza ezait. Horre labian egin da, Bai. saltsa pixka batean gainetik. Bai, bakaioa ere, suza Jo, ezait. niro, hostia, ba, guztu berdina dekago. Ez du, bakakizu, ez dunean gonbidatu. Edo zu gonbidatu ni, nire netxaizu mentira bate. Ez, baina hau gutxi atzu gonbidatzeko. bai? Bai, gehiago behar dut. Bueno, ba, jarra ezagun, kirolak eta zer moz, guztoko? Bai, Zeiten duzu? nik ezer ez. Aztu zer egiten? Ez, baina Ikusi bakarrik? ikusi bai. Ba, eroso, ardun sofin, zeiten duzu hori. Hoi da. Denbora, zein kiroletan da ezaguna Dennis Rodman? Saskibaloian, Bai? bai. Denbora? San Ferminak horritza zitu baina. Bai, nospati ere, hegazkin bat hartu pribatua, Bai. Iruña jun, eta enziarra gorritzeko. Oso xelebrea, ezta? Ba, gaina ibili da, ez dakite lutxan edo, ez dakite ibili, eta den gero pelikulak eta baditu eginak aktore lanetan. Bai. Jokai Baina- oso ona zan, Oso Bad ona. Boys, Detroit Pistoneko esto, talde mitikoan. Eta bai. ez zuen, Chicago Bullsen ez duen jokatu? Hoi da, Chicago Bullsen ere bai, ez da? Jordanekin azkenengo... Eta Scottie Pippen, Azkenengo amarkako azkenengo taldean. Uste, Bueno, bai. bai, saskibaloia oso ondo, zuzen, Dennis Rodman. Kriston tipua, katxarru bat artista benetan. Ez dakit zama dramat. Bat, bi, jode, 1 euro. Bai. Bueno, 1 euro, lau eta 32 segundu, beraz, minutu erdi bat hola. Martxa eder hartu duzu, Bai. jarra ezagun, Gipuzkoarra zarenez, hau jakingo duzu. Denbora, Gipuzkoako zein herritan dago, Burumendiko hondartza. Burumendiko hondartza, nun dago? Burumendi. Gipuzkoako zein herritan dago, Burumendiko hondartza. Eta bestela galdetu edo pasu egin edo nahi duzuna. 4:48 ja. Burumendi hondartza, nun dago? Burumendi hondartza Gipuzkoa egon bar du. Barkatu, Burumendi hondartza nun dago? Bai, hondartza. Barkatu, Burumendi hondartza nun dago? Ez dakizu. Bueno, erantzungo dut. Bai. Mutrikun. Mutrikon, denbora. Ba, Burumendiko hondartza, zein duzu, asmatu? Asmatu duzu? Ez dakit, hasien ez galdezka eta hoi da. Ez esan duzu mutriko eta ez, hondarru edo ez... Hondarru ez dago, Gipuzkoa. Hori da, bakietan ondo, beha, letteran, edo Gipuzkoako deba edo beste herri bat. Zeratik mutriko? Ez dakit, okurritu inzait, hortik anon barzula, ni Donostiarren ez denez, gutxi gora bera Hondarribikok edo Zumaiakoak eta hola ez Horiek hau. kontrolatzen dituzu eta orduan Uste baietz behintzat, baina agian zarautzen hortik anon daiteke, baina... Basak izot, Burumendiko hondartza mutrikon dago, baina, zenbat denbora zenuen erantzuteko? Bueno, 30 segundu gutxo era, bai. Guztira 5 minutu, ez da? Basen ez, ez da? Ba, 5 minutu eta 21. Beraz, ezin dut ontzatu eman. Bale, ba. Venga, okarri 20 euro orduan, Tori. hola xen. Eta bueno, ba, 5 minutuko joku hau bukatu egin da. Emaitza, zenbat diru? 80, ez da? Hoi da. 80 euro. Oso ondo dago, zorionak.
ondo haitu zera benetan. Baina noa indikan nahi zan ezkero ez da bukatu lehia. Hau da, laro irabazi barrian, 160 irabazten alduzu. Ardenako probat ganditu behar. Dago ekin gatuko naiz, Bardo, zure azken erabaki da, horrekin gerau eta ez esan. Oida, Bueno, oso ondo. Txalo brobat, laro irabazte ditu, oso ondo. Zaba izki. Eta bueno, bintzat gaur afaltzeko dina bauzu. Bai. Biontzak ontsi, guapo faldu, eta gero, igual horri esker edo bauzu premio. Bai, edo farrengo dugu, edo, ze. Auskalo, ja zure dago kizu. Eta, bitxi bardu horrat.